Izan bidea dinamikaren barruan, euskal presoen eta iheslarien etxeratzearen alde, baita elkarbizitza eta bakearen alde dauden herritarrak batu nahi ditu sarek, urratsak emanaz bidea izan daitezen. Plataformatik jakinarazi dute unea proposa dela auzi honi irtenbidea emateko euskal jendartearen eta instituzioen adostasuna baitute, preso eta iheslariek pairatzen duten salbuespen legediarekin amaitu eta etxerako prozesua martxan jartzeko. Beraz, hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia dela diote, egoera honek ezin baitu gehiago luzatu. Horregatik, bidea egiten jarraitu behar dela aldarrikatu dute, ibiltarien sarea gero eta handiagoa eta zabalagoa eginez, eta etxerako elkarbizitzarako eta bakerako bidea bilakatuz. Bide hori batera egiteko datorren urriaren 3an Euskal Herriko 650 mendi igo eta tontorretara aldarria eramatea dute helburu. Ekimen honen bidez, argi erakutsi nahi dute urratsak emateko prest daudela, maldan gora edo bera, baina guztiak batera egoera honekin behin betiko amaitzeko. Ondorengo taulan daude, Busturialdeak igoko dituen tontorrak eta beraietara joateko egitasmoa. Gernika-Lumo Kosnoaga Izerrotara igoko da, pasealekutik abiatuta goizeko 10:00 Ajangiz eta Arratzu, Pertxamendi Burgoamendira igoko dira, herriko plazatik abiatuta goizeko 10:00 Nabarnizekoak Arrola eta Galarregi mendietara igoko dira, herriko plazatik abiatuta 10:00 Ereñokoak Ereñozar mendira joango dira, herriko plazatik abiatuta baita 10:00 Gautegi Arteagakoak ere Ereñozarrera igoko dira, herriko plazatik irtenda goizeko 10:00 Elantxobekoak Ogoñora igoko dira eta Ibarrangeluko frontoitik aterako dira goizeko 10:00 Ibarrangelukoak ordea Atxarrera igoko dira eta Ibarrangeluko frontoitik bertatik aterako dira baita goizeko 10:00 Errigoitikoak Maiaga eta Bizkaiganera igoko dira Elizalde auzotik abiatuta goizeko 11:00 Bermeokoak Burgoa eta Sollubera igoko dira eta San Juan Portaletik abiatuko dira goizeko 9:30 Musikakoak Askari mendira joateko Ajuriatik abiatuko dira goizeko 11:00 eta Atxeli mendira igotzeko Txorierrotatik eta Gorosikatik goizeko 11:00 Forukoak eta Muretakoak Aitz Biribilera igoko dira eta Forukoen kasuan elkartean bilduko dira 10:00 eta Muruetakoen kasuan Zelaian bilduko dira 9:30 Busturikoak eta Mundakakoak Katillotzura igoko dira. Busturiakoen kasuan Altamiratik abiatuko dira oinez 11:00 eta Mendiko bizikletan 9:30 Mundakakoak ordea Errekako parkinetik aterako dira oinez 11:00 eta 11:30 bizikletan. Sukarretakoak azkenik Katillotzura igoko dira eta Marismatik abiatuko dira 11:30 oinez eta Mendiko bizikletan 10:30